Gizarteak eboluzionatu egin du, etengabeko produktibitatea eskatzen digun punturaino. Ziklo batean harrapatuta gaude, non esnatzen garenetik alde batetik bestera joan behar dugun, lan egiteko edo ikasteko eta eguneroko milaka zereginak betetzeko. Hau egoera nekagarria da, eta gehienok horretatik deskonektatzea bilatzen dugu ahal dugun moduan. Eta zorionez, gero eta gertuago daukagu tresna zoragarri bat, mugikorra. Esan dugu, askotan gai adimendunen batera jotzen dugula deskonektatzeko edo besterik gabe denbora pasatzeko, baina hau eskuetatik joaten nahi zaigu. Sare sozialak, informazio bombardeak eta jarraitua, digitalizazio orokortua eta halakoi esker, pantaila aurrean ikusten dugu gure burua etengabe. Kaletik zoaz, mugikorra hartzen duzu. Garraio publikoan denbora duzu eskrolatzeko. Jaten duzun bitartean, mugikorra, telebista, ordenagailua, komunera zoaz, zareei begirada bat, edo partida bat. Lo egiteko ordua da, lehenago, azken zurrumurren berri izan behar duzu, edo bideo absurdoen amildegen batean harrapatuta zaude. Zombi bihurtu gara, pantailak harrapatu egin gaituzte eta egun osoan lelotuta gaude, gero eta gutxiago egiten dugu lo. Nekatuta gaude eta horregatik oraindik denbora gehiago ematen dugu mugikorraren aurrean. Guztiare gehiago okertuz. Baina, zergatik? Zer dute loa eta energia lapurtzen diguten kutxa magiko horiek? Erantzuna gure biokimikan dago, zehazki erritmo zirkadiano deritzonean. Prozesu horrek arautzen du gure loaren eta esnaldiaren zikloa, eta lan honetan zehar azalduko dugu hori zer den eta pantailek duten eragina. Erritmo zirkadianoa gure gorputzak 24 ordutan jarraitzen duen eredua da. Hain zuzen ere, gure barne erlojua da, esaten duena noiz lo egin eta noiz esnatu behar garen. Gainera, beste hainbat prozesuri ere eragiten die, hala nola, hormonen jariapenari, digestioari eta gorputzaren temperaturari. Hotz, esan ahal da gure gorputzen prozesu biologikoak 24 orduko ereduan kontrolatzen dituela. Gorputzak erritmo zirkadianoa modu naturalean ezartzen du. Haren eraginak burmuina kontrolatzen ditu, eta zenbait kanpoko faktoreek hori alda dezakete. Adibidez, argia gure begietara sartzen denean, zelulek mezu bat bidaltzen diete burmuinera, esanez melatonina, lo egiten laguntzen dizun hormona produzitzen gelditzeko. Argiak eta ilunak daukate eraginik handiena. Hala ere, elikagaiek, estresa, jarduera fisikoa eta bestelako zenbait faktoreek ere eragina izan aldute. Esan behar da, bizidun dauden ia organismo guztiek erritmo zirkadianoak dituztela. Gizakiongan, ia organo eta ehun guztiek dute bere erritmo zirkadiano propioa, kolektiboki aktibatzen direnak eguneko eta gaueko zikloekin. Erritmo zirkadianoak ziurtatzen da gure gorputzak funtzionamendu hoberena izango duela 24 orduko zikloaren tarte bakoitzean. Izan ere, sistema endokrinoaren bitartez koordinatzen ditu gorputz osoko prozesu fisikoak eta psikologikoak. Guztiak konektatuta dago gure burmuinean dagoen barne erloju batera, hipotalamoan dauden zelula multzo batera. Zelula horiek nukleo suprakiasmatikoa SCN deritze. Egunean zehar, SCN-ean dauden barne erlojuko geneak seinaleak bidaltzen dituzte sistema endokrinoaren guruin ezberdinetara. Horiek seinalearen arabera kortisola edo melatonina bezalako hormonak jariatzen dituzte, gorputzaren aktibitatea kontrolatzeko. Guztiok ez daukagu erritmo zirkadiano bera. Adibidez, adinak efektu handia dauka horretan. Hain zuzen ere, jaio berriek orokorrean ez dute erritmo zirkadianorik hilabete batzuk izan arte. Horrexegatik, lo egiten dute eredu irregular batean lehenengo hilabeteetan. Normalean, asteak pasa ondoren, melatonina eta kortisola sortzen hasten dira eta lo eredu arrunt bat garatzen dute. Beste aldetik, nerabeak eta 60 urtetik gorako jendeak kontratu efektua jasotzen dituzte. Lo fasearen atzerapenak eta aurrerapenak urren ez urren. Horrek eragiten du gazteek askoz beranduago lo eratzea eta 3. adinekoek askoz goizago. Gainera, erritmo zirkadianoaren aldaketa horiek eragin dezakete loaren kalitatea okertzea. Ohitura osasungarria jarraitzea era naturalean egonkortzen du erloju biologikoa. Horregatik, oso garrantzitsua da elikadura orekatua izatea eta aktibitate fisikoa mantentzea, bizimodu sedentarioetan murgildu gabe.
Lehen esan dugunez, argia eta lehentasunak eragin handiena dute erritmo zirkadianoan. Hain zuzen ere, SCN-a sentikorra da argiarekiko. Argiak eragina du horrek bidaltzen dituen seinaletan, erritmo zirkadianoa koordinatzeko. Horrexegatik, erritmo zirkadianoa ez du dago lotuta goiza eta gauarekin. Denboraren adierazleak eguzkiaren menpekoak dira, eta nagusia, argia, espezifikoki inguruneko argia, da. Egunero, SCN-ko erloju zirkadianoa berrantolatzen duelako. Argiak bi eragin nagusi ditu erritmo zirkadianoan. Batetik, argiaren esposizioaren aurreko melatoninaren inhibizio zorrotza, eta horrekin lo egiteko inhibizioa. Bestetik, argiaren intentsitateak fase zirkadianoa aldatzeko gaitasuna. Gutxi gorabehera, goizeko argiak, bortitzagoa dena, pizten gaitu, eta arratsaldeko eta gaueko argiak, ahulagoa dena, amatatzen gaitu. Beraz, argiaren efektua erloju biologikoan horren esposizioa eta intentsitatearen araberakoa da. Oso lotuta dauden arren, bien arteko erlazioa ez da guztiz zuzena. Dakigunez, erritmo zirkadianoa gizakiaren loguraznatze zikloa kontrolatzen du. Hau da, gauean lo egiteak eta egunean esnatuta egoteak. Hala ere, badago hori modu egokian erregulatuko dela ziurtatzen duen beste faktore bat, presio homeostatikoa. Presio homeostatikoa da egunean zehar zure gorputxak pilatzen duen lo egiteko beharra. Bi prozesu horiek elkarren osagarri dira. Egunez, erritmo zirkadianoaren eraginez ez egoten gara, eta gauez lo. Presio homeostatikoa apurka-apurka handitzen da egunean zehar, eta azkar jaisten da pertsona batek lo egiten duenean. Horrela, gorputzak funtzionamendu normalerako behar duen atseden kantitate egokia jasotzen duela eta nekatuta egon gabe esnatzen dela ziurtatzen da. Azaldurarik ez badago zikloetan noski. Egunean zehar argia areagotzen da, baina gaur egun, denbora gehiena modu artifizialean adizutako geletan ematen dugu. LED argi horrek argi naturala dirudi, baina ez da inguruneko argiaren berdina gure gorputzerako. Eguzkiaren izpiak intentsitate handiagoa dutelako. Ondorioz, naiz eta gure begiekin berdina ikusi, haien eragina erloju zirkadianoan ezberdina izan daiteke. Esan bezala, oso garrantzitsua da argi mota desberdinak noiz jasaten ditugun. Goizean, intentsitate altuko argiak esnatuta egoteko erritmo zirkadianoaren fase aldaketa sustatzen du. Horrela, gure erloju biologikoa bat egiten du erloju astronomikoarekin. Eta esnatuta gaude goizean eta lo gauean. Bestalde, argi ahulagoaren esposizioak goizean fase aldaketaren atzerapena eragiten du. Orduan, erritmo zirkadianoa asaldatu egiten da eta lo egoteko fase aldaketa ere atzeratu egiten da. Horrek, besteak beste, lo geratzeko behar dugun denbora handitzen du eta loaren kalitatea gutxitzen du. Bestalde, gauean kontrakoa gertatzen da. Argi intentsitate altuen esposizioak lo egoteko fase aldaketa atzeratzen du eta lehenengo efektu berak eragiten ditu. Melatonina gurun pinealetik sortzen eta jariatzen den hormona bat da. Hormona hori gehiago sortzen da gauez, ilunpean. Aipatu dugun bezala, besteak beste SCN-ak argia hartzen du eta ordua zehazten du gure erloju biologikoan. Beraz, gaua hasten denean seinale bat bidaltzen du gurun pinealera, melatoninaren ekoizpena handitzeko. Triptofanoa da lehen gaia. Aminoazido hori dietaren bidez zurgatzen dugu, eta erreakzio kimiko segia bati esker, serotonina bihurtzen da lehenengo eta melatonina gero. Hormona hau oso disolbagarria da bai uretan, bai gantzetan, eta beraz oso erraz garraiatzen da gorputz osoan zehar. Melatoninaren propietate eta funtzio asko aurkitu dira, hala nola molekula antioxidatzaile gisa, sistema immunearen sustatzaile eta abar. Baina bere espezialitate handienari erreparatuko diogu, loaldien erregulazioari. Gaua hasten denean, melatoninaren kontzentrazioa igo egiten da, eta horrek esna fasetik lo fasera aldatzea eragiten du. Gorputzaren temperatura jaitsi egiten da, eta nekatuta sentitzen gara. Melatonina kontzentrazio handi batek eragozti egiten du produkzioaren jarraitzea. Hala, kontzentrazioa igotzen doa, maximo bat du gauerdian, eta gero pizkanaka jaisten doa. Horrela, egun berri bat iristen denean, argiaren hasierarekin beste fase aldaketa bat gertatzen da, loalditik esnaldira.
Kortisola guruin suprarrenaletik sortzen eta jariatzen den hormona bat da. Hormona honek oso ziklo zehatza du. Piko bat du bere kontzentrazioan esna egoteko fase aldaketa gertatzen denean, gutxi gora bera goizeko 6 eta 8 bitartean, eta gero bere ekoizpena gutxituz doa pixkanaka, eguerdian kontzentrazio minimoa iritsi arte. Ondoren, pizkanaka gora egiten du berriro, hurrengo goizean zikloa ixteko. Kortisola garunean hasten den prozesu batean sortzen da. Hipotalamoak kortisol beharra antzematen du, normalean estresari, ziklo zirkadianoari eta loaren kalitateari erantzunez, eta guruin pituitarioa estimulatzen duen hormona bat eskatzen du. Gero, pituitarioak odolean zehar bidaltzen duen beste hormona bat askatzen du, eta guruin suprarrenalak estimulatzen ditu kortisola sortu eta azka dezaten, kolesterola sustratu gisa erabiliz. Kortisolaren funtzioak ere oso zabalak dira. Glukosaren eta trigliseridoen sintesia areagotzen ditu, immunitate sistema amatatzen du, proteinen degradazioa errazten du, antiinflamatorioa da, eta abar. Baina ziklo zirkadianoan duen funtzioan zentratuko gara, hau da, esna mantentzen gaituenean. Hala ere, ikusi da argiak ez daukala efektu zuzena kortisolaren jariapenean, SCN-arekiko independentea delako. Erritmo zirkadianoak nola funtzionatzen duen badakigunez eta erregulatzaile nagusiak, melatonina eta kortisola ezagutzen ditugunez, bada garaia lehen galdera horretara itzultzeko. Zer eragiten dute pantailek gure biologian? Aipatu dugun bezala, gauean gure gai adimendunek igortzen duten argia SCN-ak prozesatzen du, eta bere intentsitatearen arabera melatoninaren ekoizpena inhibitzen du, garunak eguna dela pentsa dezakeelako. Bakoitzak erreakzio zertxobait desberdina izan dezake, baina argitu da, lo egin aurretik pantailak 2 orduz erabiltzeak 130 inguru murrizten duela melatoninaren ekoizpena helduetan, gailuaren arabera noski. Baina hori ez da dena. Nerabe edo haurretan ikusi da 2 orduko esposizio berak 159rainoko beherakada eragiten duela. Ia bikoitza. Horrela, gazteek erritmo zirkadianoaren alterazioekiko sentikortasun handiagoa dutela frogatzen da. Bestalde, pantailen erabilera eta lo falta osasun baldintza ezberdinekin lotuta ikusi dira. Gailu horiek mendekotasun harremanak sortzen dituzte eta pantailak erabiltzeak beste jarduera fisiko batzuk ordezkatzen ditu, bizimodu sedentarioagoa sustatuz. Arazo kardiobaskularrekin lotzen dira, obesitatea, hipertentsioa, kolesterola eta abar izateko arriskua areagotzen dute. Estres maila handitzen dute, kortisola desarautzen duena. Beraz, egunean zehar kortisolaren defizit bat dago, gure adimen maila jaisten duena eta gauean gehiegi jariatzen da. Bestalde, diabetesa izateko arriskua areagotzen dute, ikusmena okertu, joera suizidak, depresioa eta TDAH bezalako sindromeak areagotu. Gainera, ikusi da, beste gauza askoren artean, minbizi izateko arriskua ere handitzen dela, bai erradiazioarekiko susceptibilitatea handitzen delako, bai melatonina faltagatik. Agustia nahiko kezkagarria izanik, ezin dugu besterik gabe lurreko LED pantaila guztiak suntzitu. Digitalizazioaren eta etengabeko aurrerapenaren aroan gaude, eta gailu horiek gure egunerakotasunaren parte dira. Era berean, horien eragin kaltegarriak murrizteko zerbait egin dezakegu. Ikusi da, argia iragazteko tindagailaran jaduten betaurrekoak erabiltzean, melatoninaren ekoizpenari ia saiola eragiten, eta beraz, irtenbide ona litzateke gailuren bat erabili nahi dugun gauetarako. Hala ere, jakin badakigu pini guruinak gailu adimendunen erradiazio elektromagnetikoa argi interpreta dezakeela, iluntasun osoko ingurunetan ere melatoninaren ekoizpena saihestuz. Eta jakina, argiak gure metabolismoan duen eragina minimizatzen badugu ere, eduki digitalak gure garuna aktibatzen du, eta hala, gure loa kaltetu egiten da oraindik. Uste dugu argi geratu zaigula zein garrantzitsua den gure erritmo zirkadianoa ahalik eta modu naturalenean funtzionatzea. Izaki bizidunak biokimika hutsa gara, prozesu horietan aldaketa txiki batek ondorio izugarriak izan ditzake, gure bizitzako eta gorputzeko arlo guztietan. Melatonina eta kortisol mailak mantentzea gure osasunerako izugarri garrantzitsua da.
Horregatik, espero dugu hemendik aurrera kontzientea izango zaretela zer gerta daitekeen lo egin aurreko edozein gauetan pentsatzen duzunean, bakarrik bideo bat gehiago, eta amaigabeko edukitan harrapatuta amaitzen duzunean. Created using Powtoon.